Orain euskaraz. Eguerdion, Josu Zabaleta, lehenengo galdera. Ibilaldi biografikoa, noiz eta non jaio zen Josu Zabaleta, non ikasi zuen, klaretiar egin zen, eta bar. Oso ondo, Mikel. Jaio nintzen Legazpin, Gipuzkoan. 1919. Nire gurasoak baserritarrak, baino ni jaio eta bizi izan nintzen ja kalean, hirian, herrian hobeto. Aita fabrika batean langilea eta ama etxeko lanak. Bost anaiarbak izan ginen. Eta nire ikasketak balenengoz Legazpin Lasaieko ikastetxea. Eta gero hainbat tokitan. Batxilergoa hasi nuen Iruñan, gero Beiren, Nafarroan, Balmasedan, Kasturdialezen, Agureinen, Santo Domingo de Alkaltadan, eta azken 8 urtez Erroman. Eta Erroman, ba, teologia egin nuen eta lortu nuen lizentzia eta doktoregoa. Gero, ona etorri nintzenean, 1968, Euskal Herrira, ba, poliki-poliki hasi nintzen baitere historia, historia, Espainiako historia batez ere ikasten da titulu ateratzen Deustuko Unibertsitatean. Non egin nintzen, bueno, lehen Claretar Kongregazioan betiko profesa egin nuen 21 urtekin, Santo Domingo de Alkaltada. Eta apaiztu ninduten Erroman 25 urtekin 1964. Nire lanak hemen ona etorrita gehienak izan dira ikastetxeetan. Hainbat tokitan Balmasedan bi urte baita ere Bilasara de Menan Balmasedako institutua berria hasi nintzen lan egiten baita ere eta gero hainbat urte ba Bilbon 4 urte, Donostian 6 urte, eta Azkartza Claret ikastetxean 26 urte. Azken 8 urte hauetan, bueno, astu nahi izatea baita ere, 2002-2007 urtera arte, Donostiko parroki batean egon nintzena, eta baita ere onkologiko ba, kapela bat bezala. Baina azken 8 urte hauetan, harremanak izan ditut, etako preso talde batekin. Eta batzuei apurtxo bat lagundu diet, nik ala uste dut, iraganako gogoeta kritikoa egiten. Gehienak orain Zaballako espetxean daude. Lan honekin ere oso pozik nago eta jarraitzen dut. Eskerrik asko, orain hemen lehioan, Azkartza Claretean gaude eta ikastetxearen historia, ikastetxearen sorrera, gaur egungo kokapena eta zenbait ekimen historiko bake ekitaldiak eta ba. Gure ikastetxea erlijioso claretarren ardurapean dagoenez, hasieratik saiatu da kristau humanismoarekin bat eginda ezitzen. Eta bigarrenez, euskera eta euskal kultura aukera sendo bat egiten. 1965 sortu zen Leioan, eta aurretik esan behar da Bilbon, San Franciscon, izan genuela ikastetxe bat, 19. mendiaren bukaeran sortutako ikastetxea zen. Baino gero etorri zen 1970-an Bilar Palaziren hezkuntza legea eta horren arabera ezin genuen jarraitu Bilbon. Eta orduko nagusie pentsatu zuten ba, nundi nora eraman gure ikastetxea. Eta azkenean kokatu zen hemen Azkartzan. Azkartza izen hori da hemenko baserria Azkartza izen horren dauzkolako. Eta Claret, ba, gure kongreazko sortzailea, Claret
aita delako. Kontuan hartu behar da, lehen ikasturtean, 1975-1976, 1981 ikasle izan zituela. Eta hauetatik 1050 erderaz, eta 41 euskeraz. 27 ikasgela ardur erderazkoak, eta bakarra euskerazkoa. Irakasle gehienak, jakinak, Bilbotik etorritakoak, gure ikastetxetik, eta hala ere, ba, ia gehiengoa erdelduna zen. Orain, esan behar du baita ere, ba, lehen urtean, guraso batzuk hemen euskera mailara ekarri zituztenak izugarrizko meritua izan zuten azatio. Ba, ezekien nola aterako zen. Erderazko taldetan bagen duen esperientzia eta hainbat urtetan, baina euskeraz ez, eta hala ere gugan jarri zuten konfiantza, ba, ezin izango dugu inoiz eskertu. Hori bai. Eta, bueno, datuak datu, aurten ikasturte honetan, 2.379 ikasle dira. Eta hauetatik 2.035 D ereduan. 74 ikasle A ereduan. 90 ikasgela euskerazkoak eta 3 erderazkoak. Gaur egun irakaslegoa euskalduna da. Eta hemen askartzan orain ikasleak 2 urtekin hasten dira eta aldute bukatu, ba, 18 urterekin. Zuzendaritzak beti besteak beste garrantzi eman dio pastoraltza sailari. Honek bere talde eta irakaslegoarekin batera bultzatu ditu hainbat ekintza eta proiektuak. Adibidez, evangelioan agertzen diren balioak lantzea. Bake ekitaldiak. Ja, 1985 hemen hasi zen lan handi bat egiten bakien alde. Urtero 3 kanpaina txiruen alde. Egun hauetan merkatu txikia egiten ari gara. Ikasleentzat urtean zehar egonaldiak Dimako baserrian. Udako kanpamenduak baita ere Belabartzen, Izaban, nagusientzat, Diman, Torre Padren, Burgosen, Agurainen eta Askartzat bertan. Esate baterako, iazko uda, 600 ikasle egon ziren leku guzti horietan. Beste ekintza bat oso garrantzitsua azken 10 urte hauetan, otoiztegia. Umei erakutsi talde txikietan, zer dan Biblian eta nori izan zen Jesus. Eta erakutsi nahi badute nola otoiz egin behar dugun. Kurkudi baita ere hasialdiko eskola karretarra aspalditik eta hainbat begirale prestatzen ditu 2 edo 3 kursotan. Hortarako gutxienez ikasleak 16 urte izan behar dituzte. Berrikuntza eta kalitatea aurrera doaz gure ikastetxean. Hurbileko hezkuntza eta personalizatua. Ingelesa eta ingelesez irakasteari gerozta garrantzia handiagoa ematen zaio. Baita ere polikiroldegia daukagunez eta baita ere ba, piztina on bat eskolaz kanpoko ekintzak eta kirolak gure ikastetxarentzat garrantzitsua da guzti hori sustatzea. Adibidez, euskal dantza, musika, klubak, xakea, atletismoa, saskibaloia, eskubaloia, futbola, gimnastika erritmikoa, judoa, igeriketa, waterpoloa baditu. Eskerrik asko, eta orain, importanteena, zure hezkuntza ikuspuntua, eraren irakaskuntza eta zuzendaritza esperientzia, nola laburdilduko lituzkeen zenbait hezkuntza proposamen hasieran familientzat. Zer gomendatuko liekeen? Begira, Mikel, kontuan harturik nire adina erretirua hartua nago
eta ikusirik zein aldakorra direnez denbora hauek, iruditzen zain nire iritsiak gai honi buruz nahiko azalezkoak izango direla. Baina ez zuk eskatuta, ba, ausartuko naiz nire iritsiak ematen. Zer esan ikasleen gurasoei? Lehenikoz batez ere koherentzia, esaten eta bizitzen duten eragin. Baitare, saiatu behar dira adostatzen etxeko arauak seme alabekin, baino gurasoak dira beti erantzule nagusiak. Adierazi behar die benetako maitasuna askotan lotuta dagoela aleginarekin, esfuerzuarekin. Nekeri gabe ezin da ezi eta heldu biharko personalitatea. Eta azkenez, ba, gaur egun badagoela baitere arriskua permisibitatean ezitzea. Eta irakasleentzat ze rekomendazioak? Oso no. Ba, ikaslearekiko irakaslea baino maisua izan behar dela uste dut. Antes maestro que profesor. Irakasleak ezin du bere lana mugatu irakasteari, baiezko balioen eziketari baizik. Bokazio dun izan behar du. Ez dela nahiko profesiona hon bat izatea. Maixu hon bat izateko. Irakasleak harrera ona izan behar du ikasleekin. Baita ere esfuerzo eta disziplina eskatu behar die ikaslei. Denbora izan behar du harreman personalak edukitzeko. Eta horretarako nire ustez tutoritza lana oso garrantzitsua da. Irakaskuntza pribatuan ikastetxeko irarioa gutxienez errespetatu behar du. Eta bere bizitzan irakaskuntza prestaketa beti lantzen joan behar du. Eta Josu Zabaleta, administrazioarentzat zer eskatuko dizut? Bueno, nire ustez, eta ez dakit egiazko den, burokrazia gehiegi handitzen doa, eta horrek ondo eza areagotzen ditu zuzendaritza eta irakasleen zereginak. Jakina berak burokrazia behar dela, baina nire ustez gaur egun, nik entzuten diet irakasleei eta zuzendaritzikoei, askotan leporaino daudela burokraziarekin. Administrazioa baita ere zaindu behar du ongi bai sozial eta bai ekonomikoki irakasleagoaren eta ikastetxeko beste langileen lanak zuzendaritzakoak barne. Beste alde batetik baita ere orain lege berria dugula gainean, ez dakit azkenean onartuko duten edo, ni bai ikusten dut eziketa sistemak ezin direla aldatu Jaurlaritza bakoitzaren arabera. Nola baiteko egonkortasun behar da. Eta ikasleentzat, haientzat zer? Ikasleentzat zer esan? Nik uste dut nire bizitzan ikasleak asko maite ditu dela. Niretzat izan da. Gaina askotan eurengandik asko ikasi dut. Eta askotan niretzat egia esateko ereduak izan dira. Baina zer eskatuko nieke? Honako balioak batez ere onartzea eta lantzea. Zentzidura balio hauek esfuerzuarena, zintzotasunarena eta solidaritatearena. Hortan bai eskatu behar digula eta eurak landu behar dituztela disziplina hauek. Bigarrenez, azken urte hauetan baita ere ikastetxean badago talde bat, agenda goeta bat, ba, ekologia mailan baita ere denok askoz ere gehiago landu behar dugula eta natura eta dana askoz ere gehiago errespetatu eta maitatu behar dugula. Eta gaurko egunetan baita ere nik eskatuko nioke
ez da nahikoa euskera eta gaztelania ondo ikastea, baizik ingelesa. Ingelesa nik esaten dut, laizte-laizter garbitzaia izateko eskatuko dela ingelesa. Eta zer ezagunik ez beste lanetarako. Eta gero baitere, gure ikastetxea erlijiosoa denez, behintzet proposatzen diegu Biblia ezagutzea eta batez ere nori izan zen Jesukristo. Eskerrik asko, Josu. Agian, hobeto euskaraz,